Kaixo, ongi etorria. Orain arte angelu zorrotzekin aritu geralako, arrazoi trigonometrikoen zeinua jakiteko arazorik ez dugu izan. Positiboak izan dira beti. Baina ze gertatzen da 90 gradu baino handiagoak diren angeluekin? Hortarako zirkunferentzia goniometrikoa dugu eta bi ezaugarri. Bat da, bere erradioa unitate batekoa dela, zentimetro bat, metro bat, bat dela. Eta bestetik zentratuta dagoela koordinatu jatorrian. Horrek esan nahi du puntu hori 0, 0 dela. Hau baldin bada ixa eta hau baldin bada i, hau 0 baldin bada, hauek dira positiboak, hauek dira negatiboak. Hauek dira positiboak eta hauek dira negatiboak. Angeluak marrazten ditugu erlojuaren norabidean kontra. Orduan, hau baldin bada 0, angelu hau izango litzateke hemendik honera dagoen amplitudea. Joaten da handitzen. Hemen baldin badago, handitu egiten da, handitu egiten da. Orduan, hau da positiboa eta joango bagina kontra, erlojua bezala, negatiboa kontatuko genuke. Orduan hemen, buelta osoan, lau kuadrante atatzen dira. Hau izango litzateke lehenengo kuadrantea, bigarrena honea dator, hirugarrena honea eta laugarrena. Bakoitzean daude 90 gradu. Orduan, hemendik honea 90, 180, 270, 360 eta horrela. Bueltaka. Angelua lehenengo kuadrantean dagoenean, 90 gradu baino gutxiago neurtzen du. Zein da sinuaren definizioa? Aurkako katetoa zati hipotenusa, baina hipotenusa bat da. Orduan, honen altura neurtuta jakingo genuke zenbat den sinua. Ikusten duzu bezala, da hemendik goruntz. Orduan, bere zeinua zer da? Positiboa. Kosinua zer da? Alboko katetoa zati hipotenusa. Eta esan dugu hipotenusa bat dela. Orduan, izango litzateke luzera hau. Zer da? Positiboa baita ere. Gu neurtuko bagenu hau, jakingo genuke angelu horren kosinua zein den. Positiboa. Eta tangentea. Tangentea neurtuko genuke hau luzatuta. Hau da, tangentearen ardatza, orduan nora doa? Goruntz. Zer da? Positiboa. Tangentea jakiteko neurtu beharko genuke hemendik horrea zenbat neurtzen duen. Orduan, beste aukera bat da, tangentearen zeinua jakiteko da, positibo, zati positibo, positibo. Bigarren kuadrantera pasatzen geranean, angeluak neurtzen du 90 gradu baino gehiago, eta 180 baino gutxiago. Zein da sinuaren zeinua? Esan dugu dela altura, ez da? Aurkako katetoa. Zer da? Positiboa izaten jarraitzen du. Eta kosinua da alboko katetoa zati hipotenusa. Albokoa hau da. Zer da? Negatiboa. Hauek esan dugu direla negatiboak eta horiek positiboak. Orduan jarriko diot hemen negatiboa. Tangentea zer da? Positiboa edo negatiboa? Ba, gogoratu, luzatzen badugu, atatzen da bere balioa. Negatiboa. Beste aukera bat ere badago egiteko. Izango litzateke positibo zati negatibo. Negatibo, ez da? Hirugarren kuadrantera iristen geranean, angelu oraindik handiagoa da. Beitu ze luzea. Da, 180 baino gehiago, baina 270 baino gutxiago. Orduan, hemen, sinua eta kosinuaren tangentea ateratzeko, nola egingo genuke? Ba, badakigu sinua dela aurkako katetoa zati hipotenusa. Hau, orain zer du? Altura. Altura da negatiboa. Beruz doa. Orduan, sinuaren zeinua negatiboa da. Eta kosinuarena hemendik honea. Alboko katetoa baita ere negatiboa. Eta tangentearena, luzatzen badu, oan positiboa da. Beste aukera bada gogoratzeko, negatiboa zati negatiboa, zeinu berdinak direlako, positiboa ematen du. Orduan, falta zaiguna bakarrik da laugarren kuadrantean. Laugarren kuadrantean gaudenean, angelua oraindik askoz handiagoa da. Hau dena. Zer da 270 baino gehiago eta 360 baino gutxiago? Orduan, hemen sinuaren zeinua zein da? Begira, zein da angelu honen aurkakoa? Hau da, ezta? Esan dugu, altura dela. Ze izaten jarraitzen du? Negatiboa. Orduan, sinua negatiboa da. Eta kosinua izango litzateke xaren balioa, positiboa. Eta tangentea luzatzen badugu negatiboa da. Horrela ze ikusten da? Esan dugu, sinua dela i-aren balioa, kosinua dela x-aren balioa, orduan ondorioztatu dezakegu. Goiko bi kuadrantetan gaudenean, sinua da positiboa. Behean gaudenean, hiru eta laugarrenean, sinua da negatiboa. Zer gertatzen da kosinuarekin? Eskubiko kuadrantetan gaudenean, lehenengoa eta laugarrenean, kosinua da positiboa. Ezkerreko kuadrantean gaudenean, dira negatiboak. Eta tangenteak, diagonal honetan daudenak, bai hemen eta bai hemen, bakoititan, bat eta hirugarren kuadrantean, positiboa da. Eta negatiboa da hemen eta hemen dagoenean. Orduan, ulertu duzulakoan eta jakingo duzulakoan hemendik aurrera noiz den positiboa eta noiz negatiboa, agurtzen naiz. Beste bat arte, agur.